Benetako antzaraz gainera, aurten lekeition, gomazko antzara. Antzartek du izena, biologikoen itxura bera du, pisua berbera, 7-8 kilo bitartean, malgua, barrutik baina, kateaz josita. El cuerpo y el cuello están... Gorputza eta lepoa material elastiko batekin eginak daude. Barneko mekanismoa berriz altzairuzko kate bat da, plastikozko pieza txiki bat duena. Hay una pieza que es plástica. Zati hori da utziko dena lepoa askatuz. Lo que se desprende es esta otra pieza. Plastikozko probeta non jartzen den, erresistentzia maila desberdina izango dute ahate artifizial hauek. Gaiker enpresatik bada, halako 3 gorputz eta 30 lepo aldagarri bidali dituzte Lekeitioko udaletxera. Aurten gua nahi dugu izatea proba bat. Antzarrak arinei apurtzen zirialez, aldaketa gehiago euazan eta ondorioz denpora gehiago. Bestalde batetik bebai, izan leikelako etorkizunean legien aldaketa baten ondorioz, animalizak ez erabili alizatia. 2006 eta 2007an egin ziren lehenbiziko probak. Lokarriak baina huts egin zuen eta altxaldi bakarrean hautsi ziren asko. Mekanismoa berrituta, azaroan egindako lehen galdeketa batean, 40 kuadrilatik 13 artifiziala probatzearen alde egin zuten. Ikusitza ganea azken urtetan urten daben antzar bihunak eta ez dagoela aukerarik altza asko etxeko eta uste dugu aukera bat dela hobetzeko zaiza. Eta ez dago animalirik hil biharrik. Datorren astean jakingo dira zehazki zenbatek erabiliko duten gomazkoa, gehienek ordea tradizionalari eutsiko diote. 300 urteko itxura bat da, guk olantxe jaso dugu itxura hori gure gurasoetatik eta horretaz gain, uste dugu antzar artifiziala erabiltziak hemen, bera antzar jokuen, bera xarma edo galduen gozala. Biziduna edo bizigabea izan, bataz beste, 3 eta 20 altxalde bitartean irauteko prest daude antzarak. Aurtengo marka ikusteko ostirar arte itxaron behar.